Senperen aintzira ezagutzen duzu hainitzek, baina herri hontan Zaluaga hondakin biltegia ere badugu, bizigarbia elkargoak kudeatzen duena eta berriki elkargo hori kalitateko bilketa label nazionala ziurtagiria eman diote, guazen orain barnetik ezagutzerat. Hemen, 38 lagunek egiten dute lana, helburua, Ego Lapurdiko 9 herri eta Nafarroan, Urdazubi eta Zugarramurdiko hondakinak biltzea eta berziklatzea, bi sari zituzten jadanik orain, kalitate label hau ere erakusten halko dute. Pour nous, c'est important parce que, dans un premier temps, ça récompense, je dirais, tout le personnel qui travaille. Langileen lana saritua da, hautetsiena ere bai, lan egiten baitugu, 100.000 herritarren hondakinak tratatzeko. Hemen leku berezi bat da hondakinak biltzen die, baina ere tratatzen die. Eta orduan instantian, ari gira, lanian, gasa, elektrizitatean aldatzeko. Gastuen kontrola, erabiltzaileei ematen zaizkien tresnak, garbitasun eta segurtasun neurriak eta inguramenari egiten zaion eragina kontuan hartu dira kalitri ziurtagiria eskuratzeko. Urte guztiz 25.000 tona. Eta geroari buruz proiektuak ez dira eskas, bio hondakinak biltzen hasiko baitira lehen aldikotz. Entsegua eginaraziko diogu Senpereko enpresa bati, ikastegietako eta ostatuetako bio hondarrak bilduko dituzte konposta egiteko gero. Lanik ez da beraz falta biltegi hontan, urrundena Senpereko aintziratik eta herriko toki atseginetatik.